Gaur gamelu motzien Animalia basatiak. jolasten zen biltzala, animalin batek gaizki behitu izu. Atakatzen hasi eta untalako jipoia jasozu. Hauek dira bideojokoetako animalia oldarkorrenak. Jode, txori bat. 3. Red Dead Redemption 2ko hartzak. Bi. Dark Souls 2ko txerrikumiak. Bat. Denetan okerrenak. Kolpatuko duzu heriotza emango diozu. The Legend of Zelda sagako oiluak. Run.